Una luz horrible. Que no se por favor, esto va para allí, el otro, Bueno, Tomi. Eguerdi on guztioi, Tomi Rezola naiz, Altzoko alkatea. Dakizuenez, Miguel Joakin Elizegiren gorpuzkiak agertu dira, Altzoazpiko, Ilarriko ezurtegia. Bi hipotesi zeude. Lehena, norbaitek gorpuzkiak lapurtu izana eta Londresen edo Parisen egotea. Eta bigarrena, hilerrian jarraitzea. Luis Ángel Sánchez, historialari eta antropologoak, Altzoko handiak euskaldun mitiko bat 19. mendeko Europan, liburu honetan, aipatzen du. Inor ez zuen ipintzako morroskoaren gorpua ez lapurtu, ez da saldu ere. Bestalde, Carlos Almorza, Arantzadiko historialariak behin ostatuan, kafe baten bueltan komentatu zigun interesgarria izango litzatekeela gai honetaz ikerketa bat egitea. Udalean pentsatu genuen gaia interesgarria zela. Eta Arantzadiri eskatu genion ikerketa bat egiteko. Abuztuaren 12an, asteazkena, Arantzadiko taldea hilerrian lanean hasi zen. Lehenengo emaitza ostiral arratsaldean etorri zen. Lehenengo ezurra aurkitu zutenean, arratsaldeko 4 eta 4:00. Oso momentu berezia, hunkigarria, oso albiste ona. Handiaren misterioa argitzen hasi da. Bueno, orain, Pilar Unzain. Ni naiz Pilar Unzain, Elitegi, ni naiz 5. gizaldie. Berandik hasi eta 5. gizaldie. Eta beti gendekin, Miguel Joakin, handi ezala, baten ibili zala, beste ibili zala, eta bat eta beste. Eta gero baita ere beti esate zuen, hemen hilobiratu izan zala, baina ninorketzekin ziur, behan ez urren zeuden, baten ostu intzituela, beste gaiten ganote zituen, eta oain urten bada pasadie, eta oianai esker, oain azaldu indie zurroik, eta oso pozik gaude gara. Bari Carlos Almorza naiz, Arantzadiko ikerlaria, y yo vine al Ayuntamiento de Alzo a hacer un trabajo sobre la memoria histórica y tuve la suerte de estar... Altzoko udalera joan nintzen memoria historikoari buruz lan bat egitera. Carmen eta Lorena zinegotziekin eta alkatearekin egoteko aukera izan nuen. Kafe garaian atera zen gaia. Bi teoria daude. Alde batetik, hemen hilobiratua izan zela, eta beraz, bere ezurrak eta hondakinak hemen jarraitzen dutela. Eta bestaldetik, teoria gehiegi. Hau da, sentsazioa da, hasierako gezur batek fundamenturik gabeko teoria ugari eragin zituela mende bat baino gehiagoan.
La pregunta se dice, bueno, voy a hacer un informe. Ez zegoen inolako daturik. Voy a hacer la pregunta más fácil que se Beraz, txosten bat egingo dut lan hau burutzeko, eta galdera sinplea egingo dut. Hilerrian ote dago, ala ez. Bagenekien nor zen, gizaki bat zen ezurdura harrigarria zuena. Hemen baldin badago aurkitu egingo dugu. Yo tenía confianza. Yo hasta de decir, si está lo encontré. Hemen badago jende bat, pertsonaren altuera jakiteko gai dena ezur batetik abiatuta. Eta horrek, konfiantza eman zigun. Yo confianza. Venimos, decimos, hoy por ejemplo, como hipótesis, de las dos hipótesis que había. Seguraski, jatorri berdina dute bi hipotesi horiek. Y todos los mundos exteriores muy probablemente tengan el mismo origen. Yo por ejemplo soy egiptólogo. Lapurretak, salmentak eta materiala museo ezberdinetara eramatea oso ezagunak ziren 19. mendean. Pues muy probablemente aquí había gente que sabía cuál es la riqueza que había aquí, el propio cuerpo de nuestro miedo. Pues si había algún interés, por algún motivo, si no era Garai hartan bazen hemen interes handia zuen jendea. se entierra el cuerpo para poder trasladarlo al osario, alguien que estuviera interesado en él. Entonces, las mismas personas que les hacía falta espacio Beraz, para poder enterrar senide berriak hilobiratzeko eta leku egiteko ezurrak hilobitik atera eta ezurtegian utzi zituzten pertsona berak izan ziren gezur honen bultzatzaileak. solamente dijeron, este ser humano se queda aquí porque era su dueño. Es más, enseñaron a nosotros y decir, ¿ves cómo no está? Iruzur baten historia da, engainuarena. La historia de un engaño, con ánimo de protegerlo. Se va a quedar aquí. Lo digo como hipótesis, porque a mí es de la única manera que me parece. Dar las gracias al equipo por todo por el ambiente excelente que hemos tenido. Por favor. Bueno, ni Lourdes errazten nauzue, Arantza Ziente elkartekoa, antropologia sailekoa hain zuzen ere, eta ni hemen aritu naiz arkeologo lanetan. Hemen, hasiera baten, bi hipotesi zeuden, Carlosek esan duen bezala. Baina, kanposantuan begiratzeko momentuan, bi lekutan begiratu behar duen. Aurrena, beraien familia zenitartekoak zeukaten hilobiaren lekua. Eta hartarako zabaldu genuen zanja hori. Atera genitu nahi zuzen ere, beraien zenide pare bat. Eta ikusi genuen bertan ez zegoela. Are gehiago, lurra oso garbia zegoen. Ez zeuden ezurtuskarik ere ez. Ordan, bigarren posibilitate bakarra zen ezurtegian begiratzea. Eta ezurtegira joan ginen, eta Txominek kontatu duen bezala, ostiralean azkeneko arratzaldean aurkitu genuen lehengo ezurra, tamainaz zeharo ezberdina zen. Hemen ikusten duzuen bezala, aurkitu ditugu mordo bat ezur, gehiago ere. Berez, beltzez daukazuen guztiak aurkitu ditugu. Gehiago egin, oraindik ere topa ditzazkegun. Baina konturatzen bali mazarete, eskeletoaren elementu gehienak daude. Tamainak garbia erakusten digu zer nolako garaiera zeukan. Esaten dute, berez, eskuak zabalduta 2 metro eta 52 zentimetro zeuzkala. Baina garaiera 2 metro 27, 2 metro 40 ere luzatzen zela. Hor daude eztabaida. Hemen ikusten duzuene nola nahikoa bazela, benetan apartekoa zela. Sorpresa da guretzat, eta benetan aipatu behar dugu, hilobiratua izan zen, zerraldo baten, berezko zerraldo bat egin baizitzaion berari, hilobiratu izan zen, atera izan zen, hau da, ezurrak atera zituzten, ezurtegira eraman egin zituzten, eta bertan utzi, eta lata guztiz, oraindikan ere, oso egoera honian aurkitu ditugu. Eta benetan hori da, atentzioa deitzeko moduan. Pentsazazue, horno hauek oso zorik daudela. Eta garbi asko erakusten dute, gainera, zer nolako gaixotasuna zuen. Bera asko kejatzen zen minez. Mina handia zuela. Benetan arazuen, porque bizkarrezurran zeharo artrosis jota zeukan. Eta benetan oso aurreratua. Baina, bestalde, ikusten dugu adibidez, hori, masai ezurrak edo bestelako ezurrak. Bestalde, lan guzti hau, antropologia, Arantza Zientzia elkarteko talde bat izan gera bertan lanian, ez? Baina esan behar dut, bolondez egindako lana izan da. Udaletxeak eskatu zion Arantza diri, eta esan genuen gu,
musutruken egingo genuela lan, bakarrik Baskaria ordaintzea besterik ez zutela egin behar. Eta gehiago esan behar dizuet, kanpoko jende mordoa daukagu. Nazioarte mailako jende oso garrantzitsua daukagu gurekin. Daukagu Morris, Tim Balbins eta familia osoa. Suitatik, Genevatik etorria. Bera da, mediko forensea, antropologo forensea eta Feizerreko burua, antropologia forensea. Daukagu, Rafa Juste. Bera da, neurobiologo, estatu batuetako munduko onenetarikoa, eta hemen aritu da gurekin lanian. Eta azkenik, nun dago, Xabi dago, Zerpa enpresaren burua, bai? Adimen artifizialaren buru garrantzitsu bat dena mundu osoan. Orduan hemen, lantalde bat osatu dugu, elkarren artean aritu gera, bolondrez eta auzolanean. Erderaz kontatuko dugu guztia. Eta erderaz, darkatu. Espera, te voy a pasar un poquito para el medio. Podemos comparar perfectamente el tamaño de los huesos de una persona normal y de quien era... Pertsona arrunt baten ezurrak eta Miguel Joaquin Eleizegirenak alderatu genitzake. La diferencia de tamaño del grosor. Nabarmenak dira, beren tamaina, lodiera eta sendotasuna. Mucho más que este, porque hemos hecho la prueba. Kurioski, ezur honek ez du bestea baino gehiago pisatzen. Proba egin dugu eta neurtu ditugu. Por eso su hueso estaba Zergatik, osteoporosi eta artrosi aurreratuak zituen, eta bere ezurra partzialki deskaltzifikatua zegoen. mandíbula muy prognata, Zer gehiago esan genezake? como se le ve en las fotos realmente. Masailezurra oso irtena zuen. Konparazio batera, hortz mordoa galdua zuen masailezurrean. Vale. Para comparar, había perdido mucho. Masailezurra hau edonoren masailezurra da, eta beste hau berriz, Miguel Joaquinena. Y esta es la mandíbula de Miguel Joaquín. Carlosek esan duen moduan, inoiz etzen irten altzotik. Con lo cual, Beti egonda bertan, bertakoekin. Betidanik babestu dute. Hilerrian egonda, guk aurkitu dugun arte. con sus vecinos. Siempre la han protegido aquí. Hasta Beraz, el cementerio. jadanik ez dute zentzurik istorio hauek guztiek. Por lo tanto, todas las leyendas ya no tienen sentido. Y estaba aquí junto a nosotros. Veréis, zenita permanente. Bueno, nik amaitxu ingo dut eskerrak emoten, beti bezala arantzadiri, indako lana gaitxik. Eskerrak emoten zera jendia batzeko, gazte jendia alkartzeko, eta beste atzerritik etorritako adituak bebai zuen inguruan zera elkartzeko. Eskerrak bereziki familiari eta zelanez altzoko udalari tinko deirmo jarraitzia bere semearen bila. Hainbat liburu idatze dira, pelikula bebai, esan duzuen moduan elkarrizketa eta solasaldi politzak bebai gai honen inguruan, eta leyendak hor jarraitzuko dau eta seguruenik honek horregantzien bebai emongo da bela zuen erresa bizitatzeko merezi dago, eta interpretazio gune importante eta txukun bebai badakazue, eta mendik aldundiaren izenean invitatzia jendia eta animatzia indako lana ezagutzera eta konpartitzera. Zorion. ¿Lourdes? ¿Lourdes? Irailaren bostean beste agerraldi bat egingo da udaletxean. Eta amaitzeko eskerrak eman nahi ziek, Carlos Almontzari, eta ikerketa egiten ari den Arantzadiko taldean. Eskerrik asko.
Thank